Moodleen nabigatuko dugu. Eta horretarako, Moodleek berak eskintzen digun navigazio barra erabiliko dugu. Modurik errezena baita, Moodleen atzera eta aurrera ibiltzeko. Lehenik eta behin, ikastaro bat zabalduko dut. Eta dagoeneko, hementxe daukagu, behin ikastaroan sartuta, hortxe agertuko zaigu navigazio barra. Navigazio barra honek zer esaten digu? Bueno, esaten digu ikastaro hontan gaudela, online ikastaroan, eta gune honetan. Ikastaroak saioak ditu, zabaldu dezagun bat. Bida, orain navigazio barrak esaten digu, gune honetan gaudela, ikastaro honetan, eta saio honetan. Bueltatu nahiko banu ikastaroaren hasiera horrira, eta hemen klikatuta berriz, bueltatuko naiz, edo bueltatuko nintzateke, gunearen hasierara. Berriro. Orain, jarduera bat zabalduko dugu, ariketa bat egingo dugu, ea zer pasatzen den. Adibidez, bueno. Orain, navigazio barrak esaten digu, gune honetan gaudela, ikastaro honen barnean, ikastaro horren barneko saio honetan, eta saio horretan dagoen ariketa honetan, ari garela. Usten duzu, atzera egiteko, saiora bueltatuko nintzateke, ikastaroko hasiera horrira bueltatu nahi badut. Eta bueltatu nahiko banu gunearen hasierara, hemendik.